Bueno, azteko, bilo hartu guztu parte, probanetan. Ze batzuetan batek egiten du eta... Hai, esan guk, baina prisa eta prisa. Momentuz bilok. Eta bueno, laguntza da. Uste du? Bai, seguro. Seguro laguntza, bai. Pino Puente Inbarbeli bada, ere bai, ez? Kezkari zairu. Bilbokoa gara, bueno, lehioakoa gara. Bueno, urbilekoa, ez da? Bueno, orduan, adi. Lor daiteke, baina bile barko duzu bixi-bixi. Orduan, esaten zenuen, fisikoa, pixka bat bai. Korrika bile bertutelako. Hombre, ez da maratoi bat, Pero bueno, ados? Adi, Oinetako zenbakia, 52 duten, 52 duten 6 lagun. Ez bakarrik zapata, baizik eta launa, 6 lagun ekar barreko dituzte. Horretarako, 2 minutu, venga! 2 minutu. 52 zenbakia No os duten, quitéis, que tenéis que venir con 6 nosotros. pertsona. 42, compañero. Aurrak ezin dira, ez? Aurrak ezin dira, gutxienez emezortzi dute. Que tenéis que venir conmigo. Aurrak ez, 42. Aurrak ez. Conmigo. ¿Qué número Aurrak ez, aurrak ez. ¿Qué no pone? Pone 6.000. 42. Berroita bi, venga, korri, Baina korri. pertsona bere behar da. Bai, pertsona bai. Eta aurrak ez, aurrak ez. Maillo, ¿qué número? 42, un 42. Berroita bi oso ondo. Jarri, mentxe. 42, un 42. Jarri, nebezu, zapat, jarri, jarri. 42 de pie, 42 de pie. ¿Quién tiene un 42? 42 de pie. Nordu, berroita bi. A ver, Que atera, venga un 42 de pie. a comprobar. A ver. No, pero tienes que venir, Bai, tienes oso que ondo, venir. berroita bi. Hemen ere berroita bi, jarri, mentxe, iru. Ya está, lan erdia egin da. Bea, guztira 6 behar dira, 42 de pie, 42, pero a tienes ver. que venir conmigo, A tienes que ver, venir. no, 42, berroita bi behar da. Zuk ere bai. A ver, berroita bi. 6 behar dira, seguro, komproba hau. Berroita bi. Me cago en la mar. Zer, mundu guztia dauka berroita bilado. A ver, nota de Laura. A ver, etorri. Zenbe daude? Ya está, 6 behar dituzue. 6 behar dituzue. Zenbe A daude, ver, bat? eran denbora, denbora. Ja. Ez dakit itxaron bat, bi, Denbora, lau. hartzen ari da. Bai, ja, denbora. Bai, denbora. Bai. Denbora. Txalo bero bat. Baina orain konprobatu behar duzu, Sare, Baina konprobatu behar duzu, Lasai, torri nikote. Torri. La lei, bete, 6, ez 6 dozena, Bat, bi, iru, lau, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, hemen gehiago badago, zema jende dago. Bara, 11, 12, 14, baina. Premio bikoitza ez, nahiko premio eramango dute, eramaten badute. Vale, 6 lortu bartzen itxun, mopion artian, eta hemen daude, 6 ez baizik, eta bikoitza eta gehiago. Baina, proba gainditzeko 2 minutoko tartea. 2 minutoko tartea. Etxen badakite. Eta esaten dute, venga, esan, Rubio, esan. Zuk uste duzu, baiet, zela ez? Zuk uste duzu baiet? Bai. Esango dizuet? Bai, proba gainditua! Oso ondo! Beraz, 100 euro zuen patrikan, 20, 40, 60, 80, 120, vale, 200 euro! Oso ondo! Zorionak! Eta zer esan duzu, gero tragotxo bat orainduko zenuela, ezta? Vale, mila esker uste etortzatik, eta jarri zapatak ze,